Non jan daiteke pizzarik hoberena? Eta ze osagai ditu pizzarik goxoena? Zenbat buru, hainbat aburu dio esaera zaharrak, ezta? Baina zintzoki esan da, badira oinarrizko baldintzak. Adibidez, pizzeria bat sortzeko ezinbestekoa da maisu baten esperientzia. Eta honek denbora luzez behar izaten du. Haragi, barazki eta masa bakoitzak bere lekua aurkitu behar du errezetan. Eta txefaren jaiotasuna eskaintzen du. Malatesta pizzeriak hori guztia lortu du. Iruñeko Txantrea auzoan kokatua, bertan ez da pizza ohiko bat bakarrik egiten. Bueno, batez ere pizzaioloa italiarra denean. Bertan, lontxo eta taleak txikitik handira zapore paregabeak kombinatzen dituzte. Pizzeria eta garagardotegi artisaoak arrakasta handia lortu du ebakitako pizzei esker. Ateak zabaldu ziren duela 4 urte inguru, 0 kilometroko produktuak eta osagai ekologikoekin. Labea martxan dabil egunean zehar eta etxeko pitzen usaina iristen zaigu podcast bat, umore mikroireki bat edo kontzertu bat ikusten dugun bitartean. Gaur, nola egiten da saioan, pizza bat eginen dugu. Kaixo egunon, ongitorriak, Malatestara, nire izena Aritz da. Malatestan 4 bazkide gara, Monika katalana da, Lontxo eta Paolo italiarrak, eta ni txantreatarra, beti danik. Gure proiektua pizzeria garagarrotegi bat da, eta proiektu horren barruan beste gauza batzuk ere sartu ditugu. Kultura bultzatzen dugu, hilabetean behin kontzertu bat egiten dugu, hilabetean behin bermu musikal bat egiten dugu, disjokeiekin, hilabetero esposizio bat daukagu, hilabetean behin ere podcast bat grabatzen da gure tabernan, liburuen aurkezpenak egin ditugu, pizza eta garagardoaz aparte ere ogia egiten hasi gara, eta ogia saltzen dugu, auzokide edo hurbiltzen den orori, gauz pilo egiten ditugu, seguro zerbait ahaztu zaidala. 4 bazkidetatik, Lontxo eta Biok beste kooperatiba batean gaude, zeinetan Hamaika telebista ja egona izan da, EH Bierkop. EH Kopen 11 bazkide gara, baina bakarrik 4 egiten dugu lan, Lontxo bazkidea da, baina ez zuen fabrika lan egiten. Urte pilo pasa zituen sukaldari moduan lan egiten, eta egune batean esan zidan bere proiektu ideia on bat izango zela gure auzoan, gainera taberna honetan, ze taberna hau dagoen lekua guretzako historia badaka, naizuela ireki pizzeria garagardotegi bat. Paternalismo eta paizkerietan enpresari gehienak nola ibiltzen dire txalotzea besterik ez omen dago kigula plusbaliak da gainera biktimarrona biktimatzara zu inondik inora arbiderik ez duzu para. Gaurkoan pizza bat egingo dugu, ze Garagardotegian Hamaika telebista ja egona da, eta garagardoaren proiektua ja azaldu dugu, eta hemen ez dugu garagardorik ekoizten, hemen ikusten duguna da janaria. Eta dira pizzak. Beste gauza batzuk ere eskaintzen ditugu, baina pizza bat egingo dugu. Lontxo da pizzaioloa, o sukaldaria, gaurkoan, eta berarekin azalduko dizuen nola egiten dugun masa, 48 ordu lehenago, masa hori gordetzen dugu gure neberan, eta 48-72 ordutan, segun nola juntzaigun astea, erabiltzen dugu masa hori pizza egiteko.
Egun on denoi, ni Lontxo naiz, hemen Lontxo deitzen didate. 17 urte daramat hemen bizitzen, Txantrean, Iruñan, Euskal Herrian, eta azken 3 urte eta pikotan Malatestako proiektuarekin hasi ginen. Pizza egiteko oso erraza behar ditugu irina, ura, legamina, gatza eta olioa. Pizza nire lurraldeko aintzinako produktu bat da. Hemen erabaki dugu Romako pizza egitea, pizza entella. 48-72 orduko egitazioakin. Indarrezko irina erabiltzen dugu, produktua kalitatezkoa izateko. Lehenik eta behin, behar dugu amasadora bat, bestela eskuak erabili behar ditugu, eta horrek zailtzen du lana. Hemen, indarreko irina daukagu, roka irinari erosten dioguna. Eta orduan hemen dugu indarreko irina, integrala eta ekologikoa. Gero ura gehituko diogu eta barruan ja legamina daukagu aktibatzen ari dela. Azkenean olioa erabiliko dugu krokante izateko. La croccantezza, ci piace. Pizzeria bat ezberdina, ezagutzen ditugun pizzeriakin konparatuta. Ze normalean gu pizzak ezagutzen ditugu borobilak, eta gure kasuan pizzak dira portzioetan, ez? Pizza laukiduna, eta portzioak saltzen ditugu, ez dakit, horrelako portzioak. Gero erabiltzen dugun produktuak dira ekologikoak, o kooperatibismokoak, o kilometro zerokoak beti. Gure funtsa, gure oinarria da pizzak irin ekologikoekin eta kilometro zeroko produktuekin edo ekologikoekin ekoiztea. Horretaz aparte, 78-92 orduko fermentazioa ematen diogu. Horrek ere egiten duena da produktuaren denborak mantentzea, kalitatezko produktu bat eskaintzeko. Azken aldietan, o azken urte askotan, egiten dena da dena azkartu, ez? Soziedadea azkarrago doa, kontsuma azkarrago doa, eta leku askotan egiten dena ez denborak ez errespetatu. Eta industrian batez ere, orain dagoen movida honekin, glutenarekin eta abar, gauz garrantzitsu bat ikusten dugu dela denborak ez direla itxoiten. Orduan, zuk fermentazio bat luzea egiten baldin baduzu, gero produktu horrek zure barruan ez du fermentatzen edo osasuntsuagoa da. Pintza gainean sartzen ditugun produktu guztiak saiatzen gara ere denboraldikoak edo kilometro zerokoak izatea. Horretaz aparte, tabernan eskintzen diren beste gauzak. Garagardoa guk ekoizten dugu, 6 txorrota ditugu, txorrotaz aparte latak ditugu. Gure fabrikan gainera ere ekoizle lokalak izateaz gain, guk erabiltzen dugun produktua saiatzen gara ere lokala izatea. Orduan, Malta San Adrian erosten dugu, gehiengoa, ze malta berezi batzuk kanpoan erosi behar ditugu, eta lupuloa ere oliteren erosten dugu, gu bezalako lagun bati, Juan, Montes de Cristal, eta orduan ez da bakarrik garagardo lokala, ekoizketa, baizik eta garagardo lokal hori egiteko erabiltzen ditugun produktuak ere saiatzen gara lokalak izatea. Eta horrek jabetasunaren inguruan lortzen dugun guztia, guretzako etekin fisiko edo osasuntsu bat da.
aparte, gu ardoa ez dugu ekoizten, baina sartzen ditugun ardoak ere saiatzen gara ekologikoak, naparrak, euskaldunak izatea. Saiatzen gara ere ez edukitzen produktu komertzialak, Coca-Cola ordez euskola daukagu, zukuak ere ekologikoak dira, erabiltzen ditugun errefreskoak saiatzen gara Coca-Cola konpainikoak ez izatea. Ez ditugu produktu asko eskaintzen, egia da gure karta nahiko murriztua dela, baina gure kartan dagoen guztia guk egiten dugu, kalitatezko produktuekin. Orduan, gure helburua zen, igual karta ez oso handia ukitzea, baina kartan dagoen dena guk ekoiztutakoa da, osasuntsua, hemengoa eta ona. Azalpen bat badago, baina nahiago dugu jendeak malatesta bilatzea eta irakurtzea eta bere konklusioak edo historioa bilatzea. Tabernan ez dugu azaltzen zergatik erabiltzen dugun malatesta, baizik eta bilatu nortzen herriko malatesta, irakurri herriko malatesta pixka bat eta horren inguruan egingo duzu pixka bat ideia zergatik erabaki genuen izena hartzea. Argi genuen, taberna ireki genuenean, ez zela beste taberna bat izango. Baizik eta nolabai erabaki genuen kooperatiba moduan irekitzea enpresa bat, kooperatiba batean badakigu etekina ez dela lehenbiziko helburua. Enpresa guztietan etekina da helburu, bestela ez gaude hemen dirua galtzeko, baina kooperatiba batean etekinaren aurretik jartzen direla pertsonak, proiektua, eta beste gauza batzuk. Orduan gu argi genuen, eskaini behar genuela, gauza ezberdinak ez genuen izan nahi beste taberna bat, nun daukazun bocadillo de lomo queso y pimiento verde, frito de jamón, de pimiento, de jamón y queso. Hortik abiatuta, gu diseinatu genituen hemengo produktuak, eta gero ere nahi genuen izatea bat kultura eskaintzen zuena. Hemengo guztioi kultura gustatzen zitzaigun eta horregatik erabaki genuen tabernaz aparte elkartzeko puntu ezagun bat eraldatzea taberna. Eta horregatik egiten ditugu kontzertuak, kultura dohain eskatzen dugu, eskaintzen dugu. Kultura dohain eskaintzea ez du ezan nahi gu artistak ez ditugula zaintzen. Guretzako pertsonak oso garrantzitsuak dira, gu artistak zaintzen ditugu, hemengo kultur ekintzak ordaintzen ditugu, baina bezeroei ez dugu hemen sarrerarik kobratzen inoiz. Baina bai genuela argi, esposizioak, liburu aurkezpenak, kontzertuak, musika, zinema, kultura, udan ere egiten dugu zinema ziklo bat terrazan, zeinetan egiten ditugu pelikulak, igual, Baleukokin egin genuen kolaborazio bat, Baleukok eskaini zigun bere euskarazko marrazki bizibuneko pelikula bat botatzeko baimena, enrollatu ziren, proiektua azaldu genien eta eskainik eman ziguten enlazea edo emititzeko. Eskaintzen dugun kultura ere eskutik doa gure proiektuaren baloreekin, esango genuke. Artistak lokalak izatea saiatzen gara, internazionalak ere, ez gara ere izten internazionalera, kulturak denak aberasten gaitu, baina bai saiatzen garela, kultura lokala pixka bat bultzatzen. Baina hori, hemen esposizioak egite dituzten pertsonak, orain esposizio bat daukagu musikako disken inguruan, baina mendizale baten esposizioa auki dugu, argazkilari ez profesional batena, gero lupuloa erosten diogun lagunari ere esposizio bat egin zuen, jendeak ere hemen ezagutzeko lupuloaren landarea nolakoa den, ekoizpena, prozesua, urtean behin juten gara lupuloa hartzea eta hau dekoratzen dugu lupulo freskoakin, eta horrela jendeak ikusten du, ukitzen du. Hurbildu nahi genuen, hemen eskaintzen genuen dena gure bezeroei. Bai kultura, bai lehen gaiak, eta ez dakit, ogia egiten hasi ginenetik, kolaborazio bat egin dugu, espeltako irin ekologikoa
ekoizten duten Nafarroako mutiko batzuekin. Eta egin dugu haiekin kolaborazio hau, irina hartu, eta hori egin, eta jendea probatzen du, ezagutzen du, ostras, proiektu bat dago Nafarroan, zeinetan irina egiten dute. Saltzen dugun ardoa ere ekologikoa eta nengoa da, bodega hau ez nuen ezagutzen, ze beste tabernetan denok daukate ardo berdinak. Eta, denek ez, gehiengoak ditu sotakabaio-horrei. Gu sotakabaio-horrei daukagu, baina dena ezberdina. Zertan datza pizzaren magia? Lontxoren arabera magiarik ez, baina prozesu simple eta zehatza. Berrogeita 62 ordu pasata, pizzaren masa zabaltzen dute burdinezko teian. Eta zuzenean osagaiak jartzen dira gainean, gustuaren arabera. Ondoren, labera sartzen da pizza eta adi egon bar gara, masa baita oinarria. Hori gabe, akabo pizza. Malatestan funtzionatzen duten errezetak mantentzen dituzte. Finkoak dira kartan. Beste batzuk txertatzen dira ere bai, sasoi, produktu eta nahien arabera. Izan ere, astero ateratzen dituzte errezeta berriak. Gaurkoan, 2 pizza prestatu dituzte gurekin. Margarita tradizionala eta beste bat, mortadela eta pistatxoekin. Erromako erara egiten dituzte pizzak. Hau da, bertan egiten diren modukoak. Honek suposatzen du denbora ezberdinekin ontzen direla. 2 fasetan sartzen dira labean. Lehenbizikoz tomate eta olioarekin, eta bigarrenez, osagaien arabera egosten dira beste behin, osagaiak gehiegi egosi edo erre ez daitezen. Aldiz, pizza batzuk osagai freskoekin doaz, egosi gabe. Eta listo, iritsi dira pizzak. Zati bakoitzak 100 gramo irina ditu, gutxi gora bera. Malatestakoak insistitzen dute, ez dira puska txikiak. 2 pizzarekin afaldu dezakegu. Borobildun pizza arrunt baten kantitatea dutela eta. Gainera, bertan eskaintzen duten edari sortarekin lagundu ditzakegu. Bertako ardo eta zerbezak. Bakarrik falta da esertzea, dastatzea eta disfrutatzea. Mila esker etortzeagatik, erakutsi dizuegu, ikusi duzuen nola egiten dugun pizza Malatestan. Ateak irekiak dituzuen nahi zutenean etortzeko, eta ikusteko egiten ditugun beste gauza asko, kulturalak, edatekoak, dastaketak edo direlakoak. Pizza bat, zerotik bukaerara. Azkenean lortu dugu pizzaiolo italiar baten errezeta sekretua. Orain zuen txanda da errepikatzeko. Kaleko zazurretara dator, osontxo bat okerreko bidean, 40 gradutan kristalizatutako hautsa. Arratoiak ezkine guztietan, dakiz zer itxaroten nengoen, denbora hoi dena baino motelago.